ongi etorri beste behin gure kanalera. Gaurko bideoan WhatsAppen argazkiak eta bideoak automatikoki gordetzeko aukera nola desgaitu azalduko dizuet. Nekatuta bazaude jasotzen dituzun artxibo guztiak automatikoki zure galerian gordetzeaz eta mugikorraren memoria betetzen bazaizu, tutorial hau zuretzat da. Az gaitezen. Funtzio hori desgaitzeko lehenik eta behin WhatsApp irekiko dugu eta konfigurazioan sartuko gara. Hemen goian eskuinaldean dugun 3 puntuko ikonoa sakatuko dugu aukeren menua irekitzeko. Gero, konfigurazioa hautatuko dugu. Konfigurazioaren barruan, almacenamiento y datos bilatu eta hautatuko dugu. Atal honetan, deskarga automatikoarekin lotutako hainbat aukera aurkituko ditugu. 3 aukera ikusiko ditugu. Conectado a datos móviles, conectado a Wi-Fi eta en itinerancia. Banan konfiguratuko ditugu. Lehenengo conectado a datos móviles atalean sartuko gara eta laukitxo guztiak desmarkatuko ditugu. Argazkiak, audioa, bideoak eta dokumentuak. Guztia desmarkatuta daukagunean onartu egingo dugu. Prozesu hori errepikatuko dugu conectado a Wi-Fi eta en itinerancia atalean. Eta listo, orain WhatsAppen jasotzen dituzun artxiboak ez dira automatikoki zure galerian gordeko. WhatsApp bat bidali digute eta ikusten dugu jada ez zaigula argazkia automatikoki deskargatzen. Zer den ikusi nahi badugu, deskargatu egingo dugu. Eta listo, hau da guztia gaurkoz. Espero dut tutorial hau baliagarria izan zaizula. Bideoa gustatu bazaizu, ez ahaztu gustoko dut ematea eta gure kanalean arpidetzea tutorial gehiago ikusteko. Hurrengora arte!